Palaguno kongi etorri Lasto Txapelen kanalan ni Lasto Txapel naiz eta orain beste bataila inoso horietako bat dakarkizuet kasu honetan Bretoniarekin gatoz bataila honetan eta jolastuko dugu gobline horko eta goblinen unitate okerrenekin edo txarrenekin, kasu honetan goblinak eta Bretoniaren unitate txarrekin, hau da nola esango nuke dela unitate hau. Esan dezakegu unitate hau izango dela baserritarren turba nola baita esateko eta dia Bretoniako unitaterik basikoenak eta Bretoniako jauntxo bat hau gutxi gora bera kontrolatu nahian. Izan ere Bretoniaren ejertzitoaren zati handiena baserritarrek eta bat sortzen dute eta ez dira ere oso abilak borrok egiteko garaian. Hemen miniaturan jartzeko argazitxo bat eta unitate gehiago ditugu, kasu honetan bi unitate gehiago bataia apur bat konpentsatzeko. Eta beste aldean goblinak ditugu, bai goblin unitateak eta bai baserritarren turbak erabilioi dira etxaiaren munizioa beraiengan kontzentratzeko eta kasu honetan ikusi nahi dugu zentzuk dira boteretsuagoak, goblinak edo Bretoniaren baserritar turba edo nolabait esateko. Beraz, bataila ekingo diogu eta joango gara aurrera korrika. Esan dute gutxi gora bera konpentsatua dagoela bentsat hemen, naiz eta eurei apur bat irasteko aukera gehiago eman. Korra, eraso itxango dituko dugu karraketa garon ditzeko, eraso eta zuek atzetik erasoko duzue eta zuek ere atzetik erasoko duzue eta korrika jango gara eta hemen ikusiko duntxo ere aurrera morala eta remateko benatxiko da oso bataia ikusgarri ez dugu esango denik den karga guztiak den nola atxetik asetzen dauden eta beste biak atxetik flankeatzen saiatuko diren nadiko du gaugona morala emateko eta zuek jona atxetik erasotu ahal izateko eta zuek ona atxetik erasotzera eta zuek ona ere besotik ateratzera defentsa pur bat garrantzitsua izango da hori, osean, bien morala da nahiko penagarria gero agian itzultzen dira baina estadistiketan jartzen du goblinak askoz ere hobeagoak direla gure morala zeda geizten behala zendatuko gara bere goblina armada eta bar suntzitzen eta ia hauek itzultzen diren berandu baino lehenago hemen ikusten da eurak daukatela bantaila oso eta gure jauntxoa bere lana egiten da bin eta orain bediko ditugu berriro erasora gero itzuliko dira baina hori
ikusten zuen moduan goblinak asko sobeagoak dira, naiz eta atzetik erasotu eta bar, gure jauntxo hilda eta orduan gure moral hasi da jeisten, baina nahiko erraz gainera, eta kasu honetan jaiko ditugu berriro ona erasora, baina esan daiteke bataia hau goblinek irabazi dutela ditugu horiona. Txintzultzen den garrantzitsua izan daitekelako, baina keba. Zuen moduan goblinak askoz ere potentagoak dira baserritarrobek baino, eta ikusi ditugu apur bat, emaitzak eta bar. Hori gure armada askoz ere handiegoa da, eta eurekin konparatuta pila bat gale izan dituzte, izan ere ez dute lan oso honekin, goblinak guztiek gainditu dituzte, euren bajak eta goblin unitate hau izan ezik. Bueno lagunok, hau izan da dena, aurrengora arte, agur.